Auzoramena. Alabaina hondartza bat garbi ez dagoenean honelakoa da. Abandonatutako objektuak hondakintzat jotzen dira. Gizakion aktibitateek eragindako hondakin hauek tratatuak dira. Lurperatuz, erraustuz, edo birziklatuz. Alare zati garrantzitsu bat ez da tratatua eta naturan bukatzen du. Hondakin hauen zati handi bat gure ibaietan, ozeanoetan eta itsasartzetan pilatzen da, ureko hondakinak dira. Itxasoko profesionalek eta aktibitate nautikoak praktikatzen dituztenek hondakinak sortzen dituzte. Nahita edo nahi gabe gure ozeanoetan aurkitzen dira. Jarduera hauek ureko hondakinen 10%-a sortzen dute. Piknik honek utziko aldu arrastorik? Ureko hondakinen 10%-a gizakiak abandonatzen du hondartzan zuzenean. Nondik dator gainontzeko 80%? Nazio Batuetako ingurumen programaren arabera, gure kostaldetan eta itsasoan aurkitzen diren hondakinen 80%-a lur barrutik dator. Goragotik botatzen dira eta haizeak, euriak eta urkorronteek garraiatzen dituzte. Azkenean, ozeanoetan amaitzeko. Uretan aurkitzen diren hondakinen 25%, beirak, txatarrak, kartoiak, paperzatiek edo egunek osatzen dute. Baina txapelduna plastikoa da hondakinen 75%-a suposatzen du. Plastikoa benetako izurria da. Gainera duela gutxi, itsasoak beste hondakinen ondoan uzten dituen plastikozko zirrindolak aurkitzen dira. Ces petites rondelles de plastique de taille et de forme différentes sont utilisées dans les stations d'épuration pour le traitement des eaux usées. Ce sont tout simplement des supports pour les bactéries qu'on met dans les bassins des stations d'épuration qui grignotent la matière organique en suspension. Les bactéries viennent se fixer sur ces petits trous crénelés et sont ainsi plus efficaces. Bioiragazki hauek araztegietan, elikagaien industrian edo papergintzan erabiltzen dira. Zirrindola horiek urari kutsadura kentzeko erabiltzen dira. Baina askotan ingurunera botatzen dira eta hauek kutsadura elementu bihurtzen dira. Ezinezkoa da plastikoarekin lotutako kutsadura garrantzitsuenetariko bat ez aipatzea, lamien malkoak. Izen politorren atzean gordetzen dira plastikozko bolatxo hauek, plastikozko objektuak egiteko lehengai gisa erabiltzen direnak. Behin ozeanoetan daudenean, ureko hondakinak itsasoetako korronteen, haizearen eta mareen indarrarekin mugitzen dira. Hondakin hauen zati txiki bat gure hondartzetaraino iristen da. Gehiena ondoratu egiten da, gainontzekoa pilatzen da hondakin mendiak sortuz. Birak deritzen korronteekin azal daiteke. Zurrunbilo hauek, mundu osoko ozeanoetako zaborrak xurgatzen dituzte. Zabormendi ezagunena, Great Pacific Garbage Patch da. Kalifornia eta Hawaii artean aurkitzen da. 50ko hamarkadatik emendatuz doa. Gaur egun Europako 1/4 neurtzen du. Plastikoa zatitzen da uretan, plastikozko geruza sortu arte. Begibistaz ikustezina da, plastikozko planktona esaten zaio. Zenbait gunetan plastiko honen kantitatea planktona baino 6 aldiz handiagoa da. Gizakiak parte hartzen duen elikagaikatearen amaieran plastikoa edatzen da eta zenbait animaliren sabelek honen ondorioak ordaintzen dituzte.
Urtero, 100.000 animalia hiltzen dira ureko hondakinak irensteagatik. Zenbait espezie ez dira gai hondakin hauek beraien ohizko elikaduratik bereizteko. Txorionen sabela aztertzean agerian geldituko da bere heriotzaren zergatia. Jan van Franeker Imares Institutuko itsas biologiako doktorea da. Duela urte asko ikerketak egiten ditu fulmarretan. Itsasoko hegazti hauen sabelen ikerketa itsasoan dauden hondakin ugariren lekukoa da. These birds seem to be flying around quite happily, but almost every one of these fulmars that you see flying around carries plastic in its stomach, carries chemicals in its tissues, and so the level of impact we have is scary. Plastikoz betetako ontzi honetan badaude tripako mina sortzen duten produktuak. Hau izango litzateke fulmar bat izango bagina gure sabel barruan aurkituko genukeena. Beldurtuta geldituko ginateke asko jaten duten animalien sabelean aurki dezakegunarekin. Hemen ikusten dugun hau guztia albatros baten sabelean aurkitu da esate baterako. Hortzetako eskuila, supiztekoa, arrantzatzeko sare handi baten flotagailua, golf pilota bat, edo tanpoi baten aplikadorea. Espezie batzu ureko hondakinetan blokeatzen dira. Ureko hondakinek espezie inbaditzaileen garraioa ahalbidetzen dute. Gehienetan algak eta moluskuak izaten dira hondakinetan itsasten direnak. Milaka kilometro egin ditzakete beraien jatorrizko ekosistematik urrun ugaltzeko. Espezie hauek tokiko bioaniztasuna nahasten dute batzutan. Ureko hondakinen beste ezaugarri bat kontutan hartu beharra dago. Amaieran, 10-7 hondakin urperatzen dira. Itsasondora joaten dira eta aukutsatzen dute. Alfombra antzerako bat sortzen dute bertan eta uraren eta jalkinen arteko trukeak saiesten dituzte, ingurunearen asfixia sortuz eta bertan dagoen bizitza desagerraraziz. Goizero erritual berbera. Hondartzetan aurkitzen diren hondakinen aurrean garbiketa operazioak areagotu behar dituzte agintariek, batez ere uda partean. Baina hondartzen garbiketa hauek maiz mekanizatuak ez dituzte beti ureko hondakinak itsasoko hondarretatik bereizten. Itsasoko hondarrak animalietatik eta landareetatik eratorritako hondakinak dira eta marearen bidez iristen dira hondartzara. Balio ekologikoa handia du landareak zein animaliak elikatzeko balio duelako eta kostaldeko higadura saiesten duelako. Garbiketa hauek itsasertzetako bizitzako zati handi bat hausten dute beraz. Hondartza egoki bat ez da beti bizirik dagoen hondartza bat. Hondartza bere egoera naturalean uzteko hondakinak eskuz eta modu selektiboan jaso behar dira. Garbiketa operazioak garestiak dira. Baina kostu azkain, turismoan izan ditzakeen eraginak nabarmenak dira. Zaila da ureko hondakinez betetako hondartza batetaz gozatzea. Surf Rider Foundation Europe ureko hondakinen legedia garatzeko lanean dabil. Orain arte ureko hondakinak ikusmenarentzako eragozpentzat jotzen ziren. Zorionez gaur egun itsasoko uren kalitatearen adierazle kontsideratzen dira. Baina erronka nagusia egiteke dago.
Europako eta nazioarteko instantziek azkenean kutsadura mota bat dela onartzea. Itxas ekimenak programaren bidez, Surfriderrek sentsibilizazio eta garbiketa operazioak aurrera eramaten ditu. Helburu nagusia, publikoari kutsadura honi buruzko informazioa ematea da. Ureko hondakinak pilatzea saihesteko, bere jatorria landu behar da. Hondakinak gutxitu, berrerabili, eta geroz eta gehiago birziklatu ditzagun. Izan ere ezin dugu ahaztu, hondakinen 100%a gizakiok sortzen dugula.